Euskal literaturan jarraitzaile importanteak eta ugari izan dituela aspaldianik. Gogoratzen ari nintzen, Asteko Jon Mirande izan zela Bapoe itzuli zuen euskarara, eta berak ere ipuin beldurgarriak idatzi zituen, Gauez Parke batean eta estilo horretakoak. Jarraitzaileen artean aipatuko nuke baita ere, Joseba Sarrion-Handia, Mitxel Sarrasketarekin batera Amai Guate izeneko antologia bat edo itzuli zuen, humore beltz eta estilo honetako ipuinez osatutakoa, eta gero beste hainbat jarraitzaile izan ditu. Ez dakit zergatik, garai batean estilo honetako liburuak helduen literaturaren barruan sartu hori ziren, eta aspaldi honetan gehiago gazte literaturaren barruan sartu dira. Ez da Euskal Herriko joera bakarrik eta ez da literaturakoa bakarrik ere. Fikatzen baldin bazarete, vampiroen historioak eta zineman eta nazioartean eta izan duten oihartzuna konturatzen gara, zaletasun unibertsal badala eta batez ere gazteena tankera honetako kontakizunetara ematen duena. Eta, nik sarrera moduan horixe esan nahi nuen, eta Jon eman nahi nion hitza, berak azaldu dezagun apur bat, liburu honen nondik norakoa.